Osasun arloko erronkei erantzun multidisiplinarrak emateko asmoarekin, ingenieritza biomedikoko eta lehen graduetako 60 ikasle baino gehiago elkartu dira Arrasaten multidisiplinari lab egunean. MUko hausnarketa estrategikoan, aterazan hildo estrategikotako bat izan zen nola landu multidisciplinaritatea MU barnean, ez? Eta ideiak botatzen hasi eta okurritu zitzaigun ekintzailetasuna ardatz hartuta, igual ideia ona izango litzateke egun baten juntatu ingenieritza biomedikoko jendeakin eta enpresa kasu batzuk hartuta horri pixka bat eragiteko, ez? Eta orduan ideia konkretu bat da eta espero dugu izatea multidisciplinaridadea lantzeko lehenengo pausu bat. Eguneko lehenengo partean egin dute aurrena tendentziak, kontestua pixka bat azaldu, eta gero enpresak sartu dira erronka konkretu batzukin. Eta orain, hasiko gara talde multidisciplinar horiekin erronka horiei erantzun edo behintzat saiatu ideia berriak aportatzen. Lau erronka proposatu dituzte enpresek, horietako 2 Ulma taldeak aurkeztu ditu, eta beste bat Kiro Grifols enpresak. Laugarrena, mendekotasuna duten pertsonen premiei buruzkoa izan da. Gure erronka da imagen medika no invasiba arlokua, eta hortan gabitzena lanean da retinako irudi edo argazki digitalan bitartez automatikoki lesio ezberdinak, sistematikoak, begitzakin erlazionautako lesio ezberdinak diagnostika egiteko herramienta bat elaboratzen gabetz. Eskatu didena da pentsatzea pixkat epe motz edo ertainean eta ez hainbeste epe luzerako proiektuak osasuna eta bizi iraupena luzatuko dutenak, baizik eta iraupen horrekin edo kalitate horrekin zer egin behar dugun, ez? Eta orduan pentsatzean nolakoa den eguneroko bizitza pertsona zahartu batena eta saiatzea hori hobetzea. Asko dabiz galdeketan, baina normala da, zati da tema bat nahiko zaila ulerketako, niri behetxat errezainen ulerketia, eta, baina poliki-poliki galderakin da, esplikazioakin da, bitzartzen. Aberroin noraino dian kapaz iristeko, eta, ondo jornadea interesantia eta politia. Nik uste behar badala, ez, multidisciplinaridadea. Eta hori ikusten naikea, ekintzailetasun arlotikan, sortzen dian enpresak eta hazkuntza duten horiek beti oinarritzen diala talde multidisciplinarretan, edo behintzat ezagutza multidisciplinarretan. Orduan, hori hartu dugu behar moduan, identifikatu dugu behar moduan, eta nik uste MUn daukegu ardura gaur egun hori egiteko, ez? Azkenen bakoitze dauzken puntu positibo gehitu eta elkarren hartan zerbait politia sortzeko edo. Azkenean esplikau da bien nagoizien bai, juntau gara bi karrera diferente, ikuspegi diferentia lantzen dugu zenak, eta taldeko lana bai sustatzeko eta bestetiko lako benetako reto realak ikusteko enpresetan ze dauen oin momentuen eta planteatu ditugun erronkak benetan aurrera eramatean baldin badituzte ez ondo ateratzen direla, baizik eta lantzen dituztela eta hortekan ikasten dutela, pentsatzen dut errealitatetik gertuago izatea izango dela. Nik uste dut dela esperientzia berazgarri bat, zer egiten duten ikustea, eta beraiengatik ikastea eta haiek gurengatik ikastea, zeo zer. Adibidez, honei buruz ez teko gu ideari pez, orduen ematen dago aukeria beste perfil batzuetako pertsonekaz lan eitxie, ikestie eta konexio berriak sortzie.